양주포에게 나가라. Se dice la sandalia, pelota herrialdeator, gaur errematatzailea gabezu. Eskerparetian gertatzen da bezala. Lapurtarrak berriz aukera daude. Luego guarda un poco más de la relación. Pilota ez da hemengoa, ez da Euskal Herrikoa. Pilota romanoak egiten zenunea. Sí, hostia, ese tendrá un día. Azken momentuko presaketa, ziriak, azken bidean boten dutela euskaldun honetan ondarea da, eta zezatik nabarra. Egin esan, txapetetan, nabarra gehiagoak parte hartu dute, bai nabarra dira. Yo no salí ningún momento. Adiós, la por la cara. Sí, falta bastante. Ya, solución. Bukaeran, sari banaketa egin da. Zerinen eta behar.
Basket